Kaixo, bi aktibitatea egiterako garaian, niri bururatu zait bigarren goi mailako zikloko matrizegintza moduluan sarrera bezala, hasieran nahiko korapilatsu izaten da eta ikasleentzako ezain motibagarria den gai bat, eta teoria da. Beraz, teoria hori lantzen hasteko, beti urtero biltzen gara aktibitate berriak, interaktiboak, diseinatzen edo pentsatzen, eta ikastar honetan ikusi ditudan tresnak horretarako baliagarriak izan daitezkela pentsatu dut. Horretarako pentsatu dut hasiera baten nik mapa kontzeptual edo roadmap baten antzeko zerbait erabilita Canva tresnarekin gai hau edo gai honeri sarrera bat egitea eurentzako erakargarria izan daiteken ikuspuntu batetik, hau da, autogintzatik. Orduan, presentazioa edo aurkezpen hau titulu moduan jarri diote matrizegintzara autogintzatik hurbilduz. Horretarako beti hitz egiten hasten gara nola lortzen den automostioko pieza bat zelan industrializatzen den eta bar. Eta horretarako izaten ditugu PowerPoint nahiko farragosoak eta aspergarriak, eta agian tresna hauekin hauek ikasleak haiek izan aldira lan honen protagonista, eta nik adibidetxo bat egiteko aprobetxatu dut ariketa hau, gero beraiei honelako ekintzak bai digitalizazio gaia lantzeko ere baliogarriak izan daitezken tresnak erabiliz, beraiek ere olako materia ikasterakoan parte hartze handiagoa izan dezaten. Orduan, erabili dut tresna hau adimen artifizialarekin nahastuz, eta pixkat kontatuko dizuet zein izan den lortu izan nahi dudan materiala eta nola lortu dudan. Hemen dago azken finean zueri aurkeztuko dizuedan Canva edo aurkezpentxo hau, gero sareratu edo partekatuko dudana, baina hasiko naiz nola egin dudan azaltzen. Lehenik eta behin egin dudana da Perplexity tresna erabilita galdera bat egin diot hemen prompterrean, ez? Galdera izan da cómo obtener una pieza de automoción. Hemen agertzen dira emaitza batzuk, bai? Eta emaitza hauetan emaitza hauek ikusita ez naiz oso pozik geratu, eta Copilot tresna erabiltzea erabaki dut pixkat gauzak zehazteko. Lehenengo egin dudan aurkikuntza oso simplea iruditu zaidanez eta oso generalista, bigarren pronterrean bigarren zaldi bat sartu diot, explícame cuáles son las fases del proceso de fabricación de un componente de automóvil, eta honelako eskema bat agertu zait. Baina gero, informazio bilaketa honetan, hasi naiz pentsatzen zeintzu diren iturriak, eta aurkitu dut web horri hau, autopistan web horria, eta jarri dit hasi se fabrika un coche, todas las fases. Orduan, iruditu zait, hau, hasikerako aurkezpen baterako informazio iturri erakargarriagoa eta hobea izango litzatekeela pixkat ikasleen arreta errazago lortzeko edo. Eurentzako gaia erakargarriagoa izango delakoan. Orduan, hemen agertu dira gauza kurioso batzuk
automobil bat diseinatzerak orduan hasieratik bukaeraraino ematen diren fase guztiak, diseinuaren fase guztiak, industrializatu aurretik. Orduan, hori ere pentsatu dut aurkezpenean sartzea. Beraz, aurkezpen honen lehenengo atalak, pieza zehatz bateri zuzendu beharrean, zuzendu dut auto baten diseinua nondik hasten den erakustera, ezta? Hori egin ondoren, bai, pentsatu dudana da, bai, gure moduloa, matrizegintzako moduloa, pieza zehatzetara zuzendu da dagoela, da beraz, sarrera hori egin ondoren, pieza konkretu bat, kotxe baten pieza konkretu bat nola industrializatzen den erakusteko aurkezpenarekin jarraitzea. Eta horretarako, egin dudana da, orain bai, hemen, guzti hori azaldu eta gero, hemen eskumak aldean dagoen tresna honekin, txat honekin, kopailotekin, zehaztu dut beste galdera bat. Eta izan da, esateko, gazteleraz egiten ditu galderaz, euskeraz oso informazio eskasa ateratzen da, eta orduan, galdetu didana da, descríbeme el proceso de industrialización de un componente de automoción. Eta egin didana da, hasiera baten olako eskema nahiko simple bat. Eta eskatu diot bigarren galdera batekin, ia pixkat gehiago desarrollatu edo zehaztu aldidan. Orduan, me puedes desarrollar un poco más esas fases. Eta baiezko erantzuna jaso dut, eta hemen ja jaso dudan informazioa pixkat zehatzagoa da, eta nik hasiera baten lortu nahi dudan atalak deskribatzen dizkit. Guzti hori egin dudana da, beko hurrengo fase hauetan deskribatu, bai? Baina deskribapen horrek testuak dira bakarrik. Orduan, ibilbide hau deskribatzerakoan testu horiek lagundu nahi izan ditut irudiekin, bai? Eta orduan, irudi horiek lortzeko erabili dudan tresna, krayon tresna izan da, eta hemen adibidez, adibidea jartzearren, non dago, ez dakit, bozetoak, ez? Bozetoen irudi bat lortzeko, hemen eskatzen diot, gazteleraz baita ere, dibújame el boceto de un coche deportivo. Eta denbora bat tardatzen du, baina irudiak kargatzen joaten da, hemen bertsio desberdinak dauz, irudi mota desberdinak. Bai konturatu naizena da, gai baten inguruan irudia bilatzen hasten garenean, oso zehaztu behar dela pronterrean eskatu nahi duzun irudia, edo bestela oso gai baten inguruan ari garenean oso antzeko irudiak ateratzen dira behin eta berriz, batzuk baliogarriak eta beste batzuk ez hain baliogarriak. Bai? Eta hemen agertuko zaigu irudiren bat, hemen agertzen dira bozetoak lehen ikusi dugun irudia, bai?
agertzen dira irudiak, eta egiten dudana da kopiatu irudia eta kanbako figura hauen barruan itxasten joaten naiz. Gero, lehen aipatu dudan moduan, hemen aurkitu ditugun Perplexity erabiliz edo bai Copilot erabiliz lortu ditugun testuak gazteleraz lortu ditut. Orduan, nire helburua aurkezpena euskeraz egitea zenez, egiten dudana da gaztelerazko testoa hemen Elia tresnan itxatzi gazteleraz eta berehala itzultzen dit euskerara. Irakurri pixkat euskeraz ia parrafo hori nola geratzen den, normalean nahiko txukun geratzen dira parrafoak, eta horrela egin dudana da aurkezpeneko testuak euskeratu, eta hau izan da pixkat egin dudan lana. Azkenik aipatu, kasu batzuetan informazio iturriak idatzi ditudala hemen txikian, beste kasu bat, hemen kasuan zelan da Creative Commons lizentzia ere jarri dudala, nire helburua lan hau edozeinen esku ustea da, erabili ahal izango du, eta nahi baldin badu baita ere eraldatu nahi baldin badu niri berdin zait, eta jarri dudan zelan da baldintza bakarra da, material honekin komerzializazio erako material hau ez erabiltzea. Eta pixkat hau da nik egin dudan lanaren azken emaitza. Gero argi dago, hau konpartitu egingo dudala, bai egin dute lankideren batekin materiala interaktiboa baldin bada frogatu, eta momentuz badirudi funtzionatzen duela. Eta hau da egin dudan lanaren deskribapen.